Berbena belarra, latinez berbena officinalis izenekoa. Euskaraz izen gehiago ere baditu. Amodio belarra, belar santua, iruntzi belarra, izusta belarra. Aspaldiko belarra dugu, belar sakratutzat konsideratu da, eta Europan, Asian eta Ipar Ameriketan sortzen da. Erdi Aroan, izurriten kontra erabiltzen zen, erromatarren garaian berriz sortakak egiten zituzten, berbena belarrarekin, eta seguru asko hori dela eta gaur egun festaz festa, herritan, gauetan egiten den festa ekintza horri berbena deitzen badiogu, landare honek eman dio izena. Erromatar soldaduk poltsa batean eramaten zituzten, pentsatzen zutelako metalezko armatatik babestu egiten zula landare honek. Eta druidek berriz koroak egiten zituzten bere iniziazio erritoetan. Belar sakratutzat dugu, aspaldikoa dugu, eta Garbiñe-Larreak bere sendabelarrek dakitena liburuan esaten duen moduan, urrezko atxurrarekin jorratu beharko genukela landare hau. Eta badira beste esaera zahar gehiago, zilarrezko edo urrezko guraiziekin moztu beharko genukela esaten dutenak. Sendabelar hau belar iraunkorra da, urte guztian dago alegia, urtean 2 hilabete hotzenak kenduta. Urtarrila eta otsaila nekez ateratzen da, hilabete horietan, baina ja martxoan lehengo zain zarretatik berriz sortzen hasten da. Hostoak sortzen ditu eta justarra goratzen joten zaio. Landarea bere heldutasunea maiatza inguruan iristen da. Berez, zurtoina laukia du, hostoak kontrajarria ditu, ezker-eskubi. Hostoak irregularrak ditu eta horzdunak dira. Eta bekoak handiagoa dian bezala, gora joan heinean, txikitzen joten dira. Goian, ekainan inguruan, lorea ateratzen du, loreak 5 petalo ditu, eta kolore urdin, argi, lila kolorekoa da. Eta horren ondoren, 4 kapsulako hazia sortzen du. Sekulan ez genuke, zainetik tira behar, bestela landarea ondatu ingo genuke, eta beti ere goraizi egin moztu beharko genuke. Landare hau bide bazterretan, baratzetan, oilategietan aurkituko dugu, muitutako lurretan ere bai. Baina gehien bat bide bazterretan, batzetan eta oilategietan. Hau bildu, San Juan bezperan ekainaren 23an gomendatzen da biltzea, orduan dagoelako landarea bere indarrik handienean, eta gainera badago sinismen bat esaten duena, ekainaren 23an berbena belarra bildu ezkeo, urte guztiako maitasuna eta zoriona ekartzen dituela. Propiedaden artean asko dira, katarro, eztarrikomin, burukomin, sinositis, gauza guzti horiek sendatzeko, gaiztotutako zauriak sendatzeko ere bai, oinetako behatzetan sortzen dian ontxoak sendatzeko ere bai. Landare honek erabilera barrukoa eta kanpokoa du, orduan bitxikeri bezala esan, hegaztiek katarroak eta ez izateko berbena hura ematen zaiela, pelotariek esku zartatuk eukiezkeo goxatzeko oliba olioa berotu eta horta hosto batzuk botata horrekin igurtzi ezkeo goxatu egiten du. Gurpildun aulkietan dabiltzanak egun osoan ibiltzeagatik, ipur masailetan sortzen zaizkien azaleko gaitzak sendatzeko ere enplastoak erabiltzen dira, eta bularreko esnea ematen dutenak, umei, titiko mina edo mastitisa sortzen zaieneako ere, enplastoak oso ondo datoz.
Berbena belarra erabili liteke bai barrutik eta bai kanpotik. Esaten da, kanpoko erabilera berbena freskoarekin egiten dela eta barruako erabilizkeo berbena lehorrarekin. Modu askotan erabili liteke berbena belarra. Infusiotan. Infusioa egiteko hostoak uretan jartzen dira irakiten, 5 minututan irakinazi, zutatik atera, eta 10 minutuko reposoa eman da, berbena ur hori hartzen da, baraurik, bazkal ondoren eta afal ondoren. Beti ere dosia gainditu gabe, gehiegi hartu ezkio botalarria sortu lezakelako. Infusio hori ere erabili liteke gargarak egiteko, eztarriko mine edo duguneako. Horretaz aparte, oliotan ere erabili liteke. Olio berotan, oliba olio berotan, ostoak sartzen dira, eta pelotarien esku zartatuk goxatzeko erabiltzen da olio hori. Tinturan ere erabili liteke, ardo medizinaletan ere erabili liteke, eta ukendutan ere erabili liteke. Berbena ukendua oso ezaguna dugu, eta berbena ukendua nola egin, 3 osagairekin, ukendu guztiak bezala, senda belarra, kasu honetan berbena, olioa eta argizaia. Proportzioa litro bat olio, 150 gramo argizai. Belar honekin bakarrik egin liteken bezala, nik askotan hasten diot pasmo belarra. Orduan, 2 belarroiekin ukendua egin liteke. Bada jendea, mantzanila ere hasten dionak, edo 7 belarren ukendua egiten dutenak, belarra hau hartuta, berbena belarra hartuta. Ukendua zertarako erabiltzen den? Zauri bat deguneako, gaiztotutako zauri hori sendatzeko, zikatrizek isteko eta sendatzeko, bihurrituak baldin badauzkagu bertan emateko, sinusitien kasuan masajeak kopetean horrekin emateko, eta bar, eta bar, eta bar. Eta beste erabilera ezaguna, enplastoarena dugu. Euskal Herrian berbena enplastoa oso ezaguna eta oso erabilia da. Enplastoa egiteko, oliba olio pixka bat berotzen jartzen da zartaginean, 15-20 bat osto botatzen dira eta bertan berotzen uzten da. Bitartean arrautz bat hartzen dugu, eta arrautz horren gorringoa kenduta, txuringoa irabiatu, eta zartagina botatzen da revuelto modu bat egiteko. Revuelto hori ez dugu gehiegi lehortzen utziko, saldatxu utziko dugu, eta bero daukagula, algodoizko zapi batean bilduko dugu, eta itxita, nun kolokatu nahi dugun, hantxe jartzen dugu. Enplastua erabiltzen da, petxuko katarroa dugunean, zikina ateratzeko, enplastua erabiltzen da sinusitiaren kasuan kopetean edo begiazpitan jartzeko. Enplastua erabiltzen da gurpildun aulkietan dabilen jendeari ipurmasailetan sortzen zaizkion azaleko gaitzak sendatzeko. Eta enplastua erabiltzen da bularra ematen duten emakumeek titilen gortasuna daukatenetan zikin hori, esne gogortu hori, ateratzeko. Beti ere enplastoa 3 egunetako tratamentuan egin behar da, 3 egun jarraian. Gero beste 3 eguneko deskanso hartu behar da, eta beharra izan ezkeo beste 3 egunetan jarraitu behar da. Baina kontu zibili behar da enplastoekin. Ezin da edozein lekutan jarri. Adibidez, ez dugu inoiz jarriko enplastoa bihotzaren gainean, ez dugu inoiz jarriko bizkarrezurraren gainean, ez dugu inoiz jarriko burmuinetan, ez dugu inoiz jarriko lokietan, ez dugu inoiz jarriko gorputzak dituen junta guztietan, gangliok dauden leku guztietan, hor inoiz ez dugu jarriko, eta ume txikien kasuan ere ez dugu erabiliko leku horietan. Baina bai hanka azpian jarri liteke umea txikia danean, eta denbora gutxiago neukiezta, beti ere
hankazpiak gorputzean dauzkagun organo guztiekin lotura daukatelako.